protestarien kopururik eman, ordea. Hala ere, 241 pertsona atxilotu zituztela gaineratu du. Gauza korrela, sindikatuetako ordezkariek gobernuari ohartarazi diote, erretretaren erreformaren aurkako haserrea bizirik dagoela. Kaixo, eguerdion, gaurkoan maiatzaren lehena dugu izpide. Langileak masiboki atera dira kalera Frantziako estatuan eta batez ere Parisen. Helburua, erretreten erreforma salatzea eta langileen eskubideak aldarrikatzea. 30.000 pertsona mobilizatu ziren atzo Baionan antolatzaileen arabera, baina Prefetuaren arabera ordea 7.000 pertsona izan dira kalera atera direnak. Manifestarien eta polizien arteko liskarrak nabarmenak izan dira. Manifestariek koktel molotobak jarti dituzte eta barrikadak egin dituzte bizikletak eta beste hainbat objektu errez. Poliziak negarra eragiten duten gasarekin sakabaratu dute jendetza eta 108 polizia zauritu dira. Asko dira ere zauritu diren manifestariak. Kaleak sutan ikusi dira Frantziako hiriburuan eta haserrea bizi-bizi. Sare herritarrak agerraldi jendetsua egin du Donostian indarrean dauden salbuespen politikoei aurre egitera deitzeko. Zigorra familiaren etxetik gertu betetzeko eskubidea onartu den arren, euskal presoen eskubideen urraketek horret jarraitzen dutela nabarmendu dute Bego Atxa eta Joseba Azkarraga eledunek. Salatzen ditugu beraz, Berentogak mendekutarako tresna bihurtu dituzten horiek. Ederkiako asko dakitelako hartzen dituzten erabakiak legez kontrakoak direla. Haiek diotenez defendatzen dituzten eta defendatu behar dituzten legeen kontrakoak alegia. Jarrera horren infrentzua da estatutik edo estatuaren inguruetatik egin eta inoiz ikertu ez diren hilketan, torturen eta agintarien egileen impunitatea. Ikertu eta zigortu zirenean gainera zigorra hutsaren urrengoa izan zen. Eta berehala kitatua, isilperatua. Idorte aurreikuspenek ez dute itxura onik Ipar Euskal Herrian. Pirinio Atlantikoetako Prefeturako Idorte Batzordeak departamentuko egoerari buruzko bilera egin du eta neurriak hartzen ari diren arren, balantze ezkorra atera zen bertatik. Idorteen inguruko kezka kalaber zabalduta daude Nafarroan eta Araban ere. Hain justu nekazaritza lehortean da Nafarroa azken 6 hilabeteetako prezipitazioak batez bestekoak baino 140 gutxiago izan baitira. Antzera Araban, izan ere inoiz baino euri gutxiago egin zuen pasaden urtean. Udaberrian erregistratu ohi dira prezipitazio gehien eta beraz badu aukera egoera hobetzeko. Hala ere, bataz bestekoarekiko defizita berreskura ezina izango da, batez ere nekazarien kalterako. Eta Nafarroaren egunak euskal kulturaz jantzi du Baigorri larunbat honetan. Milaka pertsona elkartu dira bertan euskal kultura eta euskara biziarazteko. Aipatzekoak gainera ospakizuna ohiko datara itzuli dela aurten eta euria izan zen arren, jendeak ez zuen hitzordua galdu nahi izan. Basaizea elkarteak 10 hilabete lehenago hasten da lanean jardunaldi hau antolatu ahal izateko eta egun osoko egitaraua prestatu zuen 1968-tik euskal kultura eta euskarara biziarazteko xedea duen egitaragua hain zuzen ere. Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Pentsio erreforma salatzeko eta langileen eskubideak aldarrikatzeko, maiatzaren lehenean 1000 lagun kalera atera ziren Baionan. Erreformaren aurkako mugimendua neurtzeko balio izango du. Izan ere, bi aste pasa dira Frantziako Kontseilu Konstituzionalak oniritzia eman zionetik proiektuari eta sindikatuek mugimendua berriro indartu nahi zuten eta lortu dute. Azken urteetako mobilizaziorik handiena izan baita. Pentsio erreforma salatzeko eta langileen eskubideak aldarrikatzeko maiatzaren lehenean 1000 lagun kalera atera ziren Baionan. Antolatzaileen arabera 30.000 izan dira eta poliziaren arabera berriz 7.000. Edonola ere azken urteetako mobilizaziorik handiena izan da. Galduko ditugun bi urte horiek pasatzen balin badira gure enpresetan berreskuratzea. Hau da gure gaurko mezua. Emmanuel Macron Frantziako presidentearen erreformaren aurkako mugimendua neurtzeko balio izan du. Izan ere bi aste pasa dira Frantziako Kontseilu Konstituzionalak oniritzia eman zionetik proiektuari. Eta sindikatuek mugimendua berriro indartu nahi izan zuten.
Iparraldeko protesta nagusia Baionan izan zen. Intersindikalak eta Labek deitutako manifestazioak leku berdinean hasi ziren. Euskal Sindikatuaren baina ezen leku beren amaitu, zehazki Intersindikalaren gandik jasaten duen bazterketa salatzeko. Azken aste eta hilabeteetan, irmo borrokatu zarete Macronen gobernuak inposatu duen erretetaren erreformaren kontra. Ipar Euskal Herrian ikusi dugu nola azken urteetako mobilizaziorik jendetsuenak izan diren, eta hor, Laben ekarpena ezinbestekoa izan da. Eta Hego Euskal Herrian berriz, soldatak igotzea, prezioak jaistea eta aberastasuna banatzea exigitzeko mobilizazioak egin dituzte sindikatu nagusiek hiru hiriburuetan. Soldatak igotzea, prezioak jaistea eta aberastasuna banatzea exigitzeko mobilizazioak egin zituzten maiatzaren lehenean sindikatu nagusiek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Euskal sindikatuek nork beraldetik deitu zituzten protestak, hori bai, biek ala biek, greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu zuten. Eraren ustez, lorpen sindikalak ez dira torriko, ez elkarrizketa sozialetik, ez da ere errentaitun batetik, baizik eta konfrontaziotik. Konfrontaziorako, ela sindikatua dauzka, bi oinarri dira gure independentzia alderdi politikoekiko eta gure erresistentzia kutza, eta bi oinarri horiek etorkizunera begira ahalbidetu beharko dute, aberastasuna banaketa modu justu batean egin. Gu bakigu aldaketak ez direla etorriko Madriletik edo Parisetik. Ez direla etorriko elkarrizketa sozialeko mahai antzu hoietatik. Eta badakigu ere ez direla etorriko soilik diskursoetatik, soilik galeriari begira egiten den sindikalismotik. Gure jendeak badaki grebak aldarrikatu bai, baina batez ere grebak prestatu eta grebak egin behar direla. Komisiones Obreras eta UGT aldiz batera atera ziren kalera maiatzaren lehenean. Bi eskari nagusi izan zituzten soldatak igotzea eta prezioak jaistea. Era berean, Komisiones Obrerasek eta UGTek hauteskundeetan langileen alde egiten duten alderdiei botu emateko deia egin zuten. Bestalde, ELAk kritika zorrotzak egin zizkien ezkerreko alderdiei, eta Labek beraldetik hauteskunde izo aderasi zuenez, langile botorik ez Euskal Neoliberalei eta langile botorik ez eskuineko alderdiei. CGT, CNT, ESK, Solidari eta Estela sindikatuek ere protestak egin zituzten Iruñan, batasuna, duintasuna eta borroka lopean. Horrez gain, Kontseilu Sozialistak ere Iruñan deitu zuen mobilizatzera, burgesiaren eta bere alderdien aurrean Alternatiba Sozialista eraikili lopean. Eta mehatzaren bateko Nafarroako balorazio txiki bat egiteko gure lankide Leire Martinez Iruña herria Labek duen egoitzara hurbildu da. Eta bertan Iruña herriko idazkariarekin egin du hitzordua, Joseba Pagolarekin. Eguneko argazkia borroka hildoak eta Iruñan maiatzaren bataren eguneko argazkia egin digu. Maiatzaren bata langilearen eguna eta guk Nafarroan eta Iruña herrian manifestaldiak izan duen oihartzuna jakin nahi dugu. Horretarako, Labek Iruña herrian duen egoitzara hurbildu gara eta izan dugu parada Joseba Pagolarekin solastatzeko. Bueno, pues maiatzaren batarekin hemen Iruña oso valorazio positiboa egiten dugu, bai, alde batetik zenbat langile mobilizatu genituen, hemen Iruñan 2000 langile parte hartu zuten Labene mobilizazioan, Tuteran aldiz 500 langile ere, oso zifra potenteak dira horiek gure aldetik, eta gero ere valorazioa positiboa ematen dugu ere mobilizazio horietan atxokoan eman zen edukiengatik eta nola izan zen mobilizazio hori ere kontuan izan da. Sare herritarrak agerraldi jendetsua egin du Donostian indarrean dauden salbuespen politikoei aurre egitera deitzeko. Zigorra familiaren etxetik gertu betetzeko eskubidea onartu den arren, euskal presoen eskubideen urraketek hor jarraitzen dutela nabarmendu dute Bego Atxa eta Joseba Azkarraga eledunek. Etxera nahi ditugu. Etxera. Bai, etxera. Etxera bidea gertu. Etxera itzultzeko bidea eta aukera izan behar da euskal presoentzat ez ezik, erbesteratuentzat eta deportatuentzat baita. Salatzen ditugu beraz, berentogak mendekutarako tresna bihurtu dituzten horiek. Ederkiako asko dakitelako hartzen dituzten erabakiak legez kontrakoak direla. Haiek diotenez defendatzen dituzten eta defendatu behar dituzten legeen kontrakoak alegia.
jarrera horren infrentzua da estatutik edo estatuaren inguruetatik egin eta inoiz ikertu ez diren hilketan, torturen eta agintarien egileen impunitatea. Ikertu eta zigortu zirenean, gainera zigorra hutsaren urrengoa izan zen. Eta berehala kitatua, isilperatua. Iazko lehorte historikoak kezkatuta ditu euskal herritarrak, batez ere nekazariak. Izan ere, euri eskasiak jarraitzen du eta azken egunotan bero handia egiten ari da. Hori hala, aurreko astean Pirinio Atlantikoetako prefetak idorte batzordea bildu zuen, egoera aztertu eta datorrena aurreikusteko. Ildo berean, gaur goizean elkartu da Nafarroako lehorte maila eta zenbait neurri ezarriko dituela uste da. 2022an lehorte gogorra pairatu genuen. Europak esaterako bere historiako bigarren urterik beroena bizi izan zuen, eta inoizko udarik beroena. Euskal Herrian eragin handia izan zuen prezipitazio eskasi eta berote handiak, batez ere nekazarien uztan. Ordutik ez du euri askorik egin eta azken egunotan ere bero handia egiten ari da. Esan daiteke 2023 hau ez dela baldintza honenetan hasi. Hori ala Pirineo Atlantikoetako prefetak joan den astean idorte batzordea bildu zuen. Batzordearen asmoa 2023 honetarako udako lehorte berriak eta honek urringurunetan lituzken eraginak eta uraren erabilera ezberdinak aurreikusta zen. Prefetak nabarmendu zuen geruzen maila eta uraren emariak ohi baino apalagoak direla. Elur maila biziki baxua da Pirineotako mendikatean eta honen urtzea ia bi hilabetez aurreratu da. Urtegi askoren betetzea ere gabasekoa bereziki normala baino asko zapalagoa da. Ildorretan prefekturak nabarmendu du uda sasoia hurbiltzen ari denean urpilaketak ahulak direla. Eguraldiak orain arte bezala jarraituz gero prezipitazio eskasiarekin eta temperatura altuekin egoera zaildu daitekeela ikusten dute. Idorte batzordea zehaztu du momentuz ez dutela profesional edota partikularren uraren erabilera mugatuko Ipar Euskal Herrian. Baina datozen asteetan berriro elkartuko da batzordea arreta handiz jarraitzeko egoera. Hegoaldean berriz, Gipuzkoan eta Bizkaian ezin da esan lehortea bizitzen ari direnik, baina Araban eta Nafarroan kezkatuta daude. Azken sei hilabetetako prezipitazioak batez besteko baino 140 gutxiago izan dira Nafarroan, eta udan egoera larria sartuko garelakoan dira ingurumen adituak. Testu inguru horretan, Nafarroako lehorte maila elkartu da eta neurriren bat ezartza espero da. Politika murgilduz, Aiaraldeako Euskalgintzako Kontseiluak hautagaien euskara mailaren txostena argitaratu du. 2023an udal hauteskundeak direla eta alderdi politikoek argitaratuko dituzten zerrendetan euskararen irizpidea agertzea eskatu du. Alde batetik kritika zorrotza egin dio eskualdeko alderdi guztiei ez dutelako adierazi hautagai bakoitza euskara mintzatzeko edo ulertzeko gai den. Bestalde txostenak dioenez, 17 ahobizi, 5 belarri prest eta 10 erradun daude.
udaltzaingoak Gasteizko gaztetxearen 25. urteurrena debekatu zuen. Apirilaren 29an Gasteizko gaztetxearen 25. urteurrenaren jaialdia izan zen eta hainbat ekintzen artean kontzertuak izan ziren nagusi udaltzaingoa iritsi zen arte. Arratsaldean hainbat patruila agertu ziren gaztetxean eta jakinarazi zuten kontzertuak antolatzea debekatuta zegoela, horrekin batera probak egiten zegoen soinu teknikaria atxilotu dute. Gasteizko gaztetxeak 25 urte bete ditu eta urteurrena ospatzeko hainbat ekintza antolatu zituen pasaden astean. Horien artean aipatzekoa da larunbateko jaialdi nagusia. Lantegiak, platerirekiak, jolasak, bazkaria, mural margoketa eta kontzertuak antolatu zituzten. Hala ere, espero zuten baino lehenago amaitu zen jaialdia. Arratsaldeko 5 aldera, udaltzaingoa Gasteizko gaztetxera bertaratu zen eta arratsalderako aurreikusita zeuden kontzertuak debekatu zituen eta soinu teknikaria atzilotu zuen. Hainbat patruila bertaratu ziren eta jakinarazi zuten musika oso altua zegoela eta kontzertuak antolatzea debekatuta zegoela. Gainera, soinu probak egiten zebilen soinu teknikaria atzilotu zuten, agentei oldartu izana leporatuta. Ohar baten bidez Gasteizko gaztetxeak salatu zuen gertatutakoa. Izan ere, elkarretaratzea antolatu zuten arratsalde horretan, 8:30 hain zuzen ere. Indar polizialen jarrera autoritario eta mehatzailea salatu dute eta nabarmendu dute azken aldian presentzia poliziala areagotzen ari dela. Gasteizko eskola inguruneetan doako aparkalekoa arautzeko parkimetroak aktibatu dituzte. Doako aparkaleku enpresetako erabiltzaileek txartelak atera besterik ez dute egin behar inolako ordainketarik egin gabe. Izan ere, 15 minutuko doako aparkalekoak dira eta zenbait ikastetxeen inguruan ezarri dira. Besteak beste, Inmaculada San Beator Mariturri HLHI, Enclick School, Carmel Darren, Eskolapioak eta Salburua ikastetxeetan. Urte terdi igaro dira Donostiako erraustegia martxan jarri zutenetik, 12 urteko prozesu baten ondoren. Proiektua aurkeztu zenetik, inguruko herritaren artean haserrea eta kezka dira nagusi. Asteburu honetan urtero egin ohi duten oinezko martxa egin dute Lasarte Oriatik abiatu eta erraustegiraino. Nabarmendu dute gero eta nabariagoa dela erraustegiak airea, ura eta lurra kutsatzen dituela eta ez dutela errausketarik nahi ez Zubietan, ez Beregaran, ez Urretxu Zumarragan, ez inon. Errausketaren aurkako ahotsak argi eta garbintzun izan dira asteburuan Lasarte Oriako Okendo plazatik atera eta Zubietako erraustegiraino bertaraino joan den martxan. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre. Erraustegiaren aurkako mugimenduak antolatu du Donostia Biziriken Eguzkiren eta Ekologistak martxanen laguntzarekin. Lasarte esnatu birziklatu! Parte hartzaileen artean azken asteotako berriak izan dituzte izpide. Zubietako erraustegiak bi aste baino gehiago daramatza hondakinik erre eta elektrizitateari sortu gabe. Gutxienez 16 egun daramatza. Ekondakina webgunean ikusi baitaiteke Zubietako erraustegiak ez duela ez elektrizitaterik ez emisiori sortzen. Eta Gurasos plataformaren ustez horrek erakusten du matxura bat izan duela eta erabili ezin da geratu dela.
Horrez gain oinezko martxan ere aipatu da Ekopole jakinarazi duenez Zubietok errostegia ez dagoela sailkatuta valorizazio energetikoko instalazio gisa eta horrek ingurumen baimenaren indarraldiari eragin diezaiokela. Martxaren bukaeran Donostiako Zubieta auzoan dagoen errostegira heldu direnean deitzaileek nabarmendu dute errostegiran arduradunek errealitatea ukatzen jarraitu duten arren azken hilabeteotan argitara ateratzen joan direla ezkutatutako egia deseroso batzuk eta horren ondorioz gero eta nabariagoa dela errostegiak airea, ura eta lurra kutsatzen dituela. 2022ko udaz geroztik arkaitzerrekak etengabe jarraitu du ur kutsatua ematen. GHK-ak publikoki ukatzen segitu du bere ardura denik. Erraustegiek sortutako kutsadura konpontzeko, erraustegiak itxi behar dira. Ez bota kutsaduraren zama berriro ere herritarren bizkarrera. Errausketaren aurkako konpromisoa berretsi dute. Ez dutela nahi ez Zubietan, ez Bergaran, ez Urretxu Zumarragan, ez Inon. Ez Zubitan, ez Añorgan, ez Bergaran, ez Urretxu Zumarragan. Ez, ez, ez. Eta titularretan aipatu bezala, Nafarroaren egun aspatu da larun batean Baigorrin. Milaka pertsona elkartu dira bertan euskal kultura eta euskara biziarazteko. Eta kultura arloan Rifeko gerra dugu izpide. Izan ere, lehenengo aldiz erakutsiko dira Eustakio Berriotxoa Urretxuarrak duela mende bat Rifeko gerran atera zituen argazkiak. Erakusketa dagoeneko ikusgai dago Urretxuko pago eta gune soziokulturalean. Afrikaldera oraingo aldian gazteri handiak doazi diote adiderazi, ez dala joan bihar igesi, amak negarrez daudezi. Erakusketa honen balioa, ez da bakarrik Eustakiok, hemen Urretxuko batek, orain dela 100 urte aterazikoen argazkia baizik eta estatu mailan ez da, o beste, argazki sortarik, soldadu batek bere lankide edo beste soldadu batzuen eguneroko bizitza kontatzen duenik. Rifeko argazki hauek memoria historikoa ere badira, eta gogoratu ezagun 7 Urretxuar oraindik ere desagertuta darela anualetan. Bizirik dauden amar lagunen peskizan, etxera eta kiroletan, bueltan da Vitoria Gasteiz trail lasterketa 3 urteko geldialdiaren ondoren. Urriaren batean izango da natura eta kirola uztartzen dituen probaren 13. edizioa. 16 eta 26 kilometroko distantziako probak izango dira, eta dagoeneko zabalik dago izen ematea. Natura eta kirola uztartzen dituen lasterketa hau Euskal Herriko mendi lasterketarik sendoena da.
eta eguneko elkarrizketaren txanda orain. Gaurkoan Egoitz Etxebeste eta Ana Galarragarekin izan gara, Elhuyar Zientzia Aldizkariko zuzendariekin. Gaur azokataz arituko gara. Gertuko kontsumoa sustatzeko ekimenetaz alegia. Bertan bi elementu nagusi izango ditugu. Gertuko eta bertako, alegia kilometro zero ordezkatzen duten produktuak, bertan ekoiztutakoak eta gertuko harremana ordezkatzen duten kontsumo harremanak. Ekoizlea eta kontsumitzailea zuzenean eskuz esku aritzeko balio dutenak. Horretarako erreportaje eder bat prestatu dizuegu eta beti bezala solasaldi interesgarri bat. Bukatzeko errezeta goxo bat, beraz badakizue. Ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Amaiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko unean eta horretarako hemen ditut albo banatan batetik Egoitz Etxebeste eta Ana Galarraga Elhuyar Aldizkariko zuzendari berriak ondo etorri. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Eta hasteko tira, ez? Zuzendaritza partekatua izango du aurrerantzean Elhuyar Aldizkariak hemen txaukat eskutan gainera opari ederra egin dira zuena. Aitziber Agirre Ruiz de Arkauteri hartu jozue lekukoa tira, ez? Zer berri izango du, ez? Zuzendaritza partekatu honek. Bueno, zuzendaritza berritasuna igual hori da, zuzendaritza partekatua izango dela, ez? Ana eta biok guain artez Aitziberrek zuzentzen zuen, eta baina Ana eta biok zuzenduko gomendik aurrera. Bueno, guzti dut, beti esaten dugu guk ez guztiz osagarria garela, aurretik ere badugu esperientzia, beste proiektu batzuketare zuzendu izan ditugu elkarrekin, beti oso ondo funtzionatu, beti defendatu dugu gainera mota hontako zuzendaritza bat, eta pixkatorren aldeko apostua indugu. Gainerakoan oso jarraikortasuneko kontua izan da, talde, lantalde txikia gara, eta Aitziber zuzendari izan arren oso lantaldean funtzionatu dugu beti ez, eta nik uste, bueno, zentu hortan nahiko aldaketa naturala izango dela eta... Bai, ez esan duzu gainera ez luzaroan auzaretela elkarrekin lanean, orain kontua izango da ez, Aitziberren lekuko horri heltzea, ez zerre ondare dut utzi digu. Jo, bai, aitortu behar zaio sekulako lana egindula, apa, justu 8 urte horietan gertatu direlako gauza asko zeldu dizkiona kudeaketa, batez ere, ba, paperaren gainbehera, lehendikan ere bazetorren, baina orain nabarmenagoa da, gainera papera bera garezitu eginda, produktu gisa, eta irakurtzeko ohiturak ere aldatu dira eta pantailek hartu duten nagusitasun osoa. Esan bezala bazetorren, baina hori askoz nabarmenagoa da. Eta gero bestetik, alderdi finantzia horrek eragiten dio batetik, baina bestetik baita diru laguntzek ere. Eta diru laguntzetan hor aldaketa bat egon zen, edabideen diru laguntzetan, irismenari eman zitzaiola, ba, garrantzi bat, leheno zeukan baino, asko zen dena handiagoa, pixua handiagoa, eta, klaro, aldizkari espezializatu batek, berez, eta hasieratik badaki ez dela publiko guztien entzat, orduan mugatuta dauka bere publikoa eta hori asko borrokatu dugu, ez egu lortu, baina jarrituko dugu, noski, baina garai hori tokatu zaio eta, bueno, irautea bera bakarrik, ja ikaragarrizko lorpena. Bai, eta gaina, bueno, aitortu hartzaio Aitziberri, ausardia ere, bai, ez? Egia esan garai hortan inor gutxi hartu nahizun lanpostu bat hartuzun, eta, ba, bueno, ba, eskerrak hemendik. Pintzatez da horrekin jarraitzeko gogo handiaz, zuek horren erakusle, eta aipatzen zabiltzatenari jarraiki ez, bueno, aipatu nola moduak aldatu diren, ez, bueno, alako ekoizpenak kontsumitzekoak, eta baita ere, ez, atzerako orduan, ba, bueno, gauza berriekin ari gara topatzen, bine eta berriro, ez. Gaur egun nolako erronkei, ez, egin behar die aurre Elhuyar bezalako aldizkari batek? Bueno, erronka... potoloa daude, eta lehenengoa, ahenak aipatu duen zela, papereko horri eustea, ez? Bartzen gabere garaian erronka, eta jarraitzen du erronka izaten gero eta gehiago. Eta bestea, beste erronka handi bat, baitare lehen esandakoaren aritik, ba, baliabideak, bueno, ba, ontan irauteko eta jarraitzeko baliabide nahiko lortzea, ez? Kostatzen ari zaigu egia esan, ba, ditugu, ba, 2000 arpide duen inguru, bineo, holako proiektu bati eusteko, ba, hori baino gehiago behar da, eta bueno, bestelako baliabide batzuk ere erakundeen aldetiketare uste dugu beharko genituzkela gehiago eta pixkaturi
erronka batzuk behintzat hori izango dira. Bai, beste bat izan daiteke, ba, zientzia eta teknologia badira, nire ustez, titularretatik eta gaur egungo informazioa kontsumitzeko eratik aparte xamar gelditzen den kontua. Ez da titular handiak ematekoa, zientziak oso gutxitan ematen ditu olako titularrak eta normalian gainera ez dira kabitzen, beti oten da, orain gozak egunaren arabera eta hau kontuan izan da eta bestea ez da ondo moldatzen gaur egungo komunikazio medioetara, hori, ba, ondabarrogeita bat karakteretan nekez emango dituzu behar dituzun nabardurak, eta horrek ekartzen du pixka eta espektakularizazioan eroritzia, eta hori gure burua jara harria botatzi izango litzateke, ez da zuzena. Baina esaterako gaur egunez, bestak beste sare sozialetatik asko edaten dugun honetan, ez hor hizkuntza ere moldatu egin beharra dago bai ala bai jendearen gana iristeko, baina egia da justu ez zientziak izan ohi duen hizkuntza eta bar jendeari, bueno, zaila egiten zaiola askotan hor nola izatete moldatzen, edo sare soziale begira, ez, bueno, nolako biakaera izan du Elhuyarrek? Bueno, sare sozialetan, bai, hor egiten ari da, bueno. Espezialista da, berak, esango duen. Ez, bueno, justu Twitter da kazetariek egin erabiltzen duten sarea. Eta hor, ematen digu Twitterrek gertutasun handia jendearen interesak eta termometroa hartzeko. Ez? Zer interesatzen zaion eta gero zalantzak nondik etortzen dian, ebai. Orduan, oso tresna erabilgarriak dira, baina lehen esan deten bezala, beti ere kontuan hartuta, ba, nekez emango ditugula titularrak beste zeatan bezala. Eta gero, bueno, ba, hori, nabardurak behar diren horretan, baina hori ja ez zientzia bakarrik, sare sozialak horretarako, ez dira, justu oso egokiak eta eztabaidak, ba, kostatu iten da, ez, izatia, txukunak, ez dakit, errespetuzkoak, eta baina, bueno, bai, bai, lokatzetan sartu beharra daukazu, nahi bali madezu, jendearen gana iritsi, jendea, bestela, zugana, ez da lako etorriko. Berez, ez da, bueno, bai, saiatzen gara horregoten. Arreta bera piztean agian gakoa, ez da, eta hor, lehentxeago erakundeak ere aipatu dituzuela, ez, zer da gehien botatzen duzuena faltan, ez, edo gaur egun Euskal Herriko ekosisteman, ez, nolako harremana dute, ba, erakundeek, eta, bueno, ez, zientziak, euskal zientziak, eta lako proiektuek. Bueno, guk harremana dauzkagu oso onak, eta hortan privilegiatu gutxagea, zientzia ekoizten dutenekin. Ba, berdin da ze ikerketa zentro diren, bai, unibertsitateetakoak direla gehienak, edo publikoak izan, zein pribatuak, hoiekin zuzeneko harremana daukagu, eta oso erresa zaigu kontrastatzia, albiste bat nazioartean zenbateraino den sinesgarria adibidez edo geuk gehiegi kontrolatzen ez dugun zerbait, ba benetan hortan dabilen norbaitek ba hitz xeheagoz eta azalpen, bueno, ulergarriago batzuk ematea, gero guk ere hobeto esplikatu alizateko, hori guztia badaukagu. Eta erakundeen aldetik hezkuntza eta hizkuntza bi hoiek dira babesten gaituztenak. Ez daukaz zalantzarik ala izan ardula gainera, kultura zientifikoa kultura da, eta orduan kulturatik nik uste babesa handiagoa berko genukela, eta gizarteaz eta arduratzen direnen aldetik ere, ba, iruditzen zaigu, hor landu beharko genituzkela igual, zui batzuk ez, ba, benetan ikustarazteko guk sinesten eguna eta da, hori, ezinbestekoa dela, kultura zientifiko oinarrizko bat izatea eta espiritu kritiko hori gizarte heldua eta demokratikoa, ba, gai dena erabakietan parte hartzeko eta erantzunkizunak eskatzeko eta arduraz jokatzeko, ba, hori lortzeko. Eta dauzkagun gizarte modura, dauzkagun ardurekin gaur egun, bueno, ba, hor uste dut tokatzen zaigula lan hori egitea, eta hori sinestarazi beharko genieke erakundeei. Bai. Lan pixkatin berra daukagu. Bai, pixka bai.
Bai, ez izan ere, ekosistema bera ez, honetan lan egiten zabiltzena oso osasuntxua bada jakintzaldetik eta maialdetik ez, horre bada, beraz, konpetitzeko ere, azta nazio artean ez, Euskal Herritik ere badugu nondik tiratu. Bai, bai, ordu dari gabe, ikerketa aldetik eta zientzia, ezagutza aldetik eta produkzio aldetik, inkluso, esango nuke, bai, maila handian, maila gorenean daula Euskal Herria, Euskal Herriko Unibertsitateak eta Zentro Teknologikoak, eta horrosare zabal badago, eta ikerketa asko egiten da, eta ikerketa ona egiten da. Ona alde hortatik dudari gabe. Bai, bai egiten da gainera nazioarteko lankidetzan sinestuta baita ere, eta zientziak aurrera egin behar balin badu horrela izango da, eta haiek bai, daukate konfiantza gugan eta ikusten dute behar dela beste pieza hori gizartera iristeko. Egiten duten lan hori azken finean, haiek ere diru laguntzetatik menpekotasun handia daukate, noski, gizarteak babestu behar du ikerketa, eta horretarako ere behar gaituzte edo ikusten dute, guk horretan zeresan handia daukagula, ba, gizarteak ulertzen badu zer egiten dan, errasago babestuko duelako. Orduan, tarteko hori ere ondo zaintzen dute. Eta hor nabaritu dugu, azken kortutan bilakara bat egon dela, beraiek ere, ikertzaileek eta sistema horrek, alegina handiagoa egiteko ez dakit beharra ikusi duten, edo gogoa duten, edo behintzat hortan nahi diela, edo gogori dugu nabaritu dugu azken kortutan. Beraiek ere lan gehiago egiten hortan, eta aldi berean gurekin ere bueno, ba, lan egiteko presa hori beti, eta bai. Elkarlana behintzat, bai, bultzatzen dute aktiboki, orduan, bueno, hori bada begira gainera, ez hori bada interesgarria, eta hor, azken urtak aipatu dituzuela, ez dakit hor zelako eragina izan duen pandemiak berak, ez, agian, zuei ere informazioa eskatze, eta ez, zehaztapenak ematearen aldetik, edo... Bai, bueno, pandemia garaia, bueno, nik egia esan, aitatasun estudentzian harrapatu nindun pandemia, ez horren pixka kanpotik ikusi nuen, baina oso nagaria izan zen, ez, hor zientziak hartu zuen lekua, eta, bueno, denek ikusiko zen duten ana horreten gabe ateratzen, eta hor sekulako goraka izan genuen, ez. Pandemia basa da, eta pixkat, bueno, lehen aipatu egun bezala gure artean, medikuen txaloekin gertatu dena gertatu zaigu, ez, pixkat, zein gogoratzen da bain, ez, medikuetaz, eta, ba, bueno, antzeko zerbait pixkat bizi dugula, nik uste dut, zuk lehenengo pertsonan bizitu zen uno, eta bai. Zerbait gehiago. Hor, bueno, gertatu zen batetik ardura ikaragarria sentitu genuen hor, ba, lanean ari ginenok saiatuz lehenengo guk ulertzen ze ari zen gertatzen, eta oso azkar etortzen zen informazioa, eta batzutan kontrajarria ordura arte uste zenarekin, eta hor ere esplikatu behar izan genuen, hori horrela dala zientzian, eta ezin dala emaitzak berehala eskatu, eta nola funtzionatzen duen zientzia bera, ez? Ba, hipotesi bat planteatu, gero ikusi, benetan ze evidentzia dauzkazun, eta evidentzia hoien arabera ba, jokatu eta hori aurrera eraman. Eta horretarako, igual, balio izan zuen, gero katebegi asko daude, eta ez dakit ba, gizarteratzeko bide horretan bestelako faktore batzuk ere badaude, adibidez, ba, agintari jartzen dituzten neurriak, eta abar, eta hortia distorsio handiak sortu ziren, baina zientziak nola funtzionatu zuen, nik uste dut, ulertu zutela askok, horri esker edo horren erruz. Eta bestetik, ba, egontzan gauza bat oso ona, eta hori jendeari, ba, zuzenean, igual, pentsatzen du, ba, ez dit eragiten, baina aldizkari zientifikoek irekian jarri zuten, ordura arte ez bezala, COVID-ari buruzko informazio guztia. Da, hori ez da bestetan gertatu. Beste krisialdi asko egon dira, dibidez ingurumen krisia hor daukagu edo klimarena, eta ikerketa zientifikoa jarraitzen dute izaten, ba, oso zirkuito itxian, ordaindu egin behar da, arpidetuta egon behar duzu, eta oso ba, jende bati bakarrik gordetako informazioa baliz bezala, eta hori puskatu egin zen. Eta horre bai ekarri du baita pixkat iraultza txiki bat. Jendia ja gehiago, gero eta gehiago eskatzen du informazioa izan da dia danon eskura jar da dia, eta doakoa edo behintzat ba ez dute ikusten alderantzizkoa, ordaintzea ikertzaia berak argitaratzeagatik, oraindik ere gertatzen den bezala. Ordan hori dena zalantzan jarri da, eta baitare zenbateraino kontrola dauden argitalpenen gainean, eta bai, hori ere atera du pixkat argitara.
Bai, igual bai, eta gaina bada gai bat garrantzitsua, eta bai. Zinta, esango nuke zintziari berari mesede gutxiten dion kontu bada, eta, bueno, ba... Hori da, ba, ondo da, eta... Zoi edenak zalantza jartzea, eta horri pixka eta astindu bat ematea. Bai. Hori da. Telen, aipatuzunen arira, ez, nola, bueno, ez, batetik bat ziren egitate zientifikoak, nola bait esatearen, eta gero, bueno, ez, medioetan publikatzen zena gehi, agintariek ez zabaldu gura zituzten mezuak, ez, nola, akordatzen zarete, ez, bueno, gurutzatzen ziren mezu guzti hori, ez, eta nolako ardura suposatu ehaltzuen zuentzat, ez, gero, herritarrak jasotzen zuen horri begira, emaitza horri begira. Neretzat importantena zan beti kontuan izatea, arauak jartzen zirenean, normalean jartzen ziren, kontuan izan da, populazioaren eskema oso sinpletu bat. Ba, buruan zeukaten eredua arauak aplikatzean zian, familia bat, guraso produktibo batzu lan egiten dutenak, eta dauzkatena zeme alabak, eta hoiek ez zuten orduan hainbeste, ez duten ez ematen, ez zian zentruan jartzen, eta beti egiten ziren begiratuz oso jende gutxiri. Eta gizartea osatzen dugu askoz jende gehiagok era guztitakoak. Importantena nere ustez hori izan. Eta orduan horren barruan, ba, nola jokatu ez zu esango erauen kontra joan behar dezunik edo bai. Bo, mintzazan lantzan jarri. Baina importantena niretzako hori izan ikustea benetan ze... nola eragiten digun bakoitzari, ze danontzako neurri berak ezin dute izan onak danontzako, ze danok ezka berdinak. Eta datozen erronka berriei begira ez lehen aipatu dituzuen nola krisi larri, osea krisi klima larri aldia bera edo larri aldi energetikoa, ez? Eta gizartea prest ikusten duzue alakoei aurre, bueno, ez? Edo behintzat, bueno, horre mugitzeari begira. Ba, nik zoritxarra zesango nuke ez dut prest ikusten gizartea. Uste dut hor gertatzen zaigula pixkat, ba, akigula denok ze gertatzen ari den, baina ez dugula jakin nahi, ez dugula ikusi nahi. Eta benetan da larria momentua, benetan, aipatuzuk, krisi sozioekologikoa gugitzen dugu ja, energiaren krisia dena lotuta dago gainera, dena guztiz lotuta dago, osasunarekin ere lotuta dago, pandemia honekin lotuta dago dena, eta benetan garrantzitsua eta injustu, bueno, guk, justu lerro horretan, bueno, ba, asko, lerro horri asko lantzeko asmotan gaude orain, ez? Eta zoritxarrez nion bezala, ba, nik uste dut hori aiela gertatzen, ez? Ba, akigula denok, entzuten ari gara batetik eta bestetik, ez dakina, ez dulako nahi izan da, eta uste dut hori dela pasatzen ez egun, ez dugula jakin nahi, ez? Baina, heldu berrean gaude. Baina gaur egun ez, aldizkari edo, bueno, hobeto esan da ez, periodikoa zabaldu ezkero egunero badago ez, eoliko bat dela, ez lurra suntzitzaren kontrako jendea. Horrek askotan kontra produzenteare izaten da ez, eta guk, bueno, askotan hor, ez da bai daudetan ire ibiltzen gara nola komunikatu, zenbat komunikatu, zer komunikatu, positiboak, negatiboak, no, gehiagizko informazioak ere askotan nekeak hartzen du lako ez, eta nekeak hartzen du, ba, lehen niona, ba, bueno, beste gauza batutara desbideratzea. Ez baina, aipatzen dugune krisialdi honek ertz pila bat dauka, orden orain agian ez, ondo kokatu behar da zer den komunikatzen, ez dakit, garrantzia gehien duena da hitza, ala? Bo, ni hor, ba, egia esan, bof, hau luze hitz egitekoa da, baina lehenenoa esan, ba, bada zerbait dagokiguna guri, ba, leheno, esan bezala, ba, demokratikoagoa izatean ebalema dugu gizartea, eta erabakiak hartu beharko direnez, ba, erabaki horiek zeren gainean hartzen diren, ez? Ba, hartzen diren interes ekonomikoen arabera, edo hartzen diren ingurumena babestera, edo hartzen diren justizia soziala kontuan izan da. Hori nola egin, ba, zenbat eta informazio eta gogo eta gehiago egin norberak eta kolektiboan, ba, orduan eta hobeto asmatuko deu bidia pentsatzen dut, ala izan beharko luke behintzat. Eta hori guri dagokiguna da orgakoak ematea. Orduan oso gai konplexua dira eta ezin dira ikusi banaka, dana alkarlotuta daulako esan duen bezala, ez da? Baina adibidez, normala da, nik nire etxe atzean daun mendiman jarri nahi izatea eolikoak, igual bezeko kapen bada egokia, igual eolikoa beharrean, igual hobiak dira eguzki panelak,
nola aztertuko dugu hori, eta zein dagoki hori egitea, eta azkeneko erabakia nork hartuko du, eta zeren arabera, hori dauzkagu, eta noren kontura. Orduan, bai. Hor bestak beste esaten da, edo aditzera ematen da belaunaldi berriak, edo gazteak sentsibilizatuago gondaitezkela alako gaiekin, ez dakit, Luiar Aldizkaria bera kontsumitzerako orduan baduzuen hor zantzurikia gazteek ez nolako harremana duten alako gaiekin, edo, bueno, ez, zientziarekin berarekin. Nik uste hor, alde batetik hor badaukagu esperantza txiki bat, lehen aipatzen hon, ez nula oso positibo ikusten gota, baina egia da, begira gazteek badaukatela sentsibilizazio hori ustot, eta bueno, hortik eduki ez dakigu itxaropena. Eta guk hain justu, egia da, bueno, gure arpidedunak eta ja, bataz besteko adina ez dela oso txikia, eta hor badaukagula erronkatxo bat, ba, pixkat, belaunaldi berri horietara gerturatzeko, hor oso garrantzitsuak izango dira, lehen aipatu dituzun baita ere sare sozialak, medio berriak, eta bueno, hori pixka lantzeko badaukagu. Bai, hor daukagun alderdirik onena da, batetik paperean iruia betekaria da, baina egunea egunero elikatzen dugu. Eta badago atal bat izena du gai librean eta ikertzaileek berek bidali ditzazkete beren lanak eta hor ikusten da, egileak dira gazteak. Dira, gazte ikertzaileak eta askotan gaiak izaten dira osasunekoak, ingurumenekoak eta energiakoak. Eta oso konprometituak ikusten dira eta kritikoak. Eta hor garbi ikusten dira. Gainera, hori batetik eta bestetik, arpidedun berrietan emakumezkoak lehenengo aldiz, berriak gehiago izaten ari dira gizonezkoak baino. Ba, tradizionalki zientzia eta teknologiaren mundua ba, gizonezkoen eskutan egon da, bai ekoiztea bera eta baita kontsumitzea, eta bueno, zorionez ba, joera aldatzen ari da, eta emakumezkoak ere ari dira ikusten gai hauek gureak ere badirela. Ez baina zentzu hortan ez, emakumezko zientzialariei presentzia ematerako orduan ez lurretik lan ikaragarria egiten zabiltzate, horren erakusle ere bada ez, bueno, zu, bere horretan, horre nolako erronkak markatzen dituzue edo ez, zergaitik hain importantea ez, eta zabaltza jendeari, ba, bueno, alako beharrak egitea. Zuzeamen, bueno, protagonista. Ez, protagonista naiz ni, ba, alderantziz gizartea da, eta guri tokatzen zaiguna da, gizarte ahalik eta parekideagoa, baina eta inklusiboagoa ikusaraztea eta horri erantzutea, eta erantzuna izan behar du pluralean, ezin du izan ba, lehenoko eredua, ez da? Horre gainera urrutiratu bezikan ez du egiten, zuk, elite bat egite bali maizu, oso urruneko, oso maskulino eta adin batekua eta klase txurikua eta klase altukoa gainera. Horrek ez du ordezkatzen gizartea, zenbat eta gertuago egon gizartetik, orduan eta errazago ikusiko du baita ere ze behar dazkan gizarte horrek, eta hobeto erantzungo die behar horiei. Hori frogatuta dago, ez da gauza bat begibistako izatea zaparte, ba ikusten da. Orduan, batetik lantzeko gaia, ze gai aukeratzen dugun, nundikan lantzen ditugun eta norekin, denean izaten dugu kontuan feminismoa azkenean. Ez da bakarrik zenbat emakumezko, baizik eta ze posiziotan gauden bakoitzak eta nondi begiratzen diogun. Eta bueno, hor, bide ondia daukagu egiteko, baina bueno, elkarren artean egingo dugu, ez da? Ez bainera, bueno, erabiltzaiez edo eta zientzia kontsumitzaiez hitz egiten gabiltzan honetan emakumeak aipatu ditugu, baita nortzu diren ez kontsumitzaien perfile orokorra, baina hor agertzen zaizkigu batez ere gaur egungo ez krisian hizko hitzez hitz egiten den honetan ba, periferian geratzen diren ez beste hainbat kolektibo, ez? Zeintzuk izan ohi dira horiek eta nola egin benetan horra iristeko, ze azkenean ez ohitu gaituzte ere interesik ez izatera posizio ez haulenetatik. Bai, bueno, ba, periferien, bai, ba, anako gaintxe hortik, uste hortik zijoala, ana esaten ari zen, ja, gu gaude pixka bat ikuspegi feminista hortan sartzen dugu ez bakarrik berdin genero ikuspegia, baizik eta pixka bat, bueno, ba, beste etnia batzutako jendea, edo maila ekonomiko, sozioekonomiko bajuko jendea, edo pixka bat, hain zuzen periferiaketan gelditzen den jendea, ez?
eta uste dugu, bueno, ba garrantzitsua dela jende hori ere badabilerako zientzia egiten alde batetik, eta horiek beste ikuspegi bat ekarpen hori egiten digutelako, ez? Eta hori emateko ardura gurea da beti ohikoena edo errazena delako ikuspegi hegemoniko bat ematea. Eta etortzen zaiguna horren bila jutea da gure erronka, eta hori jartzea bai gainean edo hori azaleratzea. Eta guzteo gainera, ez, euskara erdigunean jarrita baita ere ez horrek ez zenolako erronka jartzen ditugu mai gainean edo zer suposatzen du zientzia euskaraz egiteak. Hori niretzat bizide privilegio handi bat bezala. Hori esara ni joa, erronka baino gehiago da privilegioa eta luxua. Bai. Batetik frogatuta dago baita ere, gure hizkuntzan jasotzen dugun hori hobeto jasotzen dugula, gertukoago egiten zaigula, fidagarriago egiten zaigula. Eta hor dut, bueno, guk zentzurtan, ba, gure euskal komunitate honetan ari gara, eta hori, ba, privilegioa da, ez, eta luxua da. Eta guk gainera elu jarren ondoan ditugu hizkuntzalari bikainak, eta, ba, bueno, horien ondoan lan egita ere... Etengabe ikasten, eta bai, oso polita da horrela egita lana. Bai, orduan euskararen aldea oso garrantzitsua batetik, eta bestetik oso polita da. Bai, ni pertsonalki asko betetzen hau. Ardura pixka bat ere, bai, batzutan, ze, bueno, batzutan tokatzen da terminologia berriak, eta, ba, bueno, ez esango, ba, nean dertalei atxak endu benian adibidez, eta, bueno, olako erabaki batzuk hartu ditugu, eta batzutan ardura pixka bat ematizu, baina, bueno. Eta alakoetan, ez, abanguardia zaretenean, ez, nolako estabaida asko sortzen dira, ez, euskal gintzan egiten diren artean. Bai. Nola zen hau, motonormatibitatea. Bai, azkeneko hau zuzatzen izan zena, bai. Azkeneko hau zen. Ba, motonormatibitatea da kontzeptu bat berria eta beste hizkuntzetan ere etzen azaltzen Googleen etzeon, ba, bueno, ikertzaile batek horren bidez azaldu nahi zuen nola normaltzat hartzen dugun autonorbanakoenak, ez da, izatea privilegiozko ibilgailuak hirietan eta garraioan hortan zentratzea eta kontuan ez hartzea ze kalte eragiten duen bakarrik ikustea haren beharrak, ez? Ba, adibidez, emaleku ematen zaien aparkatzeko edo dana zebrabidea izan berrian, ba, zebrabidea da gola gauza txiki bat eta gainerako guztia autoan entzara. Ba, horrelako gauzak. Eta deitu zion motonormatibitate, baina ikerketan bertan izenbura motonormatibitate eta gero barruan jartzen motornormatibitate. Pentsatzen, ba, euskararen logikatik motonormatibitate izango da. Eta ja jarri nun, idatzi nun eta dana, eta Twitterren batek galdetu ziren. Eta zergatik ez motonormatibitate, eta nire ama. Baizik, behiratu inun, eta pentsatu inun gaine bat ezago. Oh, bueno, izpare galdetiko eta egor zintziala izkuntzalariekin, han txe bertan, ez tabaida sortu genuen, eta etorri izan epai aurrengo egunean, eta motonormatibitate, ondo. Ez palitzala izan, ez da zegertatzen. Apaltasun osoz eta hori beti hankasartu adezu atera. Eta ozen esan eta askotan, ez dein gelditu lehenengo esan dakoa, baizik eta zuzena. Baina, bueno, bai horrelakoak oso polita dira, oso polita dira eta lehen esan, ez dela luxua eta gaina segulako babesa daukagu oso hizkuntzalari ona ditugulako. Elhuyar bera hortatik sortu zen, euskal terminologia zabaltzeko eta zientziak, frogatzeko, urte asko dara matzago hortan. Zientzia euskeraz ere egin zitekela, hori izan haien lehenengo asmoa, eta hori ja frogatu zuten aspaldi, eta bueno, guia beste kontu batzuk egin jarraitzen dugu, baina. Egin alda eta egiten jarraituko duzu, esaten dira hemen utzi behar dugula elkarrezketa, mila esker bioi, gaur gurekin izatearen, arrakastatxoa izan dadila ez, aurretik duzuen bidea. Eta horrela iritsi gara albiste garen bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri, gero arte ondo izan.